nik uste feminismoak egin duela izugarrizko ekarpena ona ere, rolak eta estereotipoak eraldatzeko, lanharremanak eta sexualari begiratzeko, edo politika publikoak beste norabide bat hartzeko, lehenengo sektoreari begira, edo emakume baserritarrei begira ere, nik uste ekarpen hori hor dago, eta hartu leike hori zentzu hortan. Eta ados nago planteatzen duenean Martak be, hau ez, ze zaintza mota, ze nolako subjektibitate lotzen dugun landa eremuarekin, zer da baserritarra izatea, zer da landa eremukoa izatea, eta zentzu horretan ematen diran praktika desberdinak, zaintza praktikak izan daitezkenak, edo bestelako praktika batzuk, ez? Apur bat, bestelako eredu batzuk ere eraikitzeko, hibridoak baldin badira ere, eraikitzeko aukera batzuk hausnartzeko.